Ibilgailu elektrikoen erabiltzaileen elkartea, AUBE, irabazi asmorik gabeko Espainiako elkartea da, eta ibilgailu elektrikoetan interesa duten erabiltzaileek osatzen dute. Kargatze publikoko azpiegituraren eta administrazioen pizgarrien bidez mugikortasun elektrikoa bultzatzeko beharraren ondorioz sortu zen elkarte hori. Zein dira helburuak? Ibilgailu elektrikoaren garapena eta horretarako behar diren ekipamendu, aplikazio, zerbitzu eta azpiegiturak sustatzea, irabazi asmorik gabe. Ibilgailu elektrikoen erabiltzaileen eskubide eta interesak babestu eta defendatzea. Informazioa eta ezagutza trukatzeko balio izatea. Zer jarduera egiten ditugu? Ibilgailu elektrikoen sektoreko enpresa eta erakunde publikoekin elkarrizketa izatea. Ahalik eta udal eta erakunde publiko gehienei helaraztea, karga erdi azkar eta azkarreko azpiegitura publikoa zabaltzeko beharra. Erakunde publiko eta pribatuek ibilgailu elektrikoa ezartzeko egiten duten sustapenari, aholkularitzari eta informazio plataformari laguntzea. Ahal den neurrian, tokiko enpresekin lankidetzan aritzea, ehun elektrikoa den mugikortasunarekin zerikusia duen eta sare elektrikoan kargatzea eskatzen duen merkaturatze, ikerketa eta garapenean. Zein dira hauen sartzeko baldintzak? Elkarteko kide izan daitezke ibilgailu, ehun elektrikoa edo hibrido entxufagarria duten pertsona fisiko guztiak, dela automobila, kuatrizikloa, motozikleta, ziklomotorra edo bizikleta. Dela mugikortasun elektrikoarekin zerikusia duten gaietan interesa duten pertsona guztiak, helburu horiek betetzeko interesa badute.